lema bat aurrekin bezala, esatea neska izateko modu asko daude eta mutil izateko modu asko daude. Zer ni adibidez transgenero kasurik ez ditut izan, baina izan ditut kasu asko, etorri zaizkidala guraso asko, oso kezkatuak, eta neska asko, esan ez nahi dutela mutila izan. Eta azten zaren galdetzen, zergatik nahi zu mutila izan, jo, eske mutilak, mutilak, jo, lastute futbolera eta jendea juten da begiratzen. Eta eske mutilak, mutilak, eta retzen desfilatzen, gara gure horretan. Edo mutilak, ez, retzen zera, edo alerantziz, mutila asko igaldetu dira, zergatik nahi dute izan neska, jo, eske neska jolazten dute, oza, duan, askotan, hortikan juten gara, nahi dugu bestekoak izan, zen gu izatea garen bezalako ez gaituzte baimentzen. Eta duan hori ere, nik uste etor arreta handia jarri behar dela pixkat, ez? Nizaz nahi zen bezala eta eskubia du izateko nolako nahi zen modu ontan. Orduan, ematea indarra asko identidade horreri.